Hala ere, Nafarroako gobernuko 3 lehendakari ordek aurkeztu dituzten ildo nagusietan etxe bizitza aipatu dute, osasuna, hezkuntza, transizio energetikoa, baina euskarak eta hizkuntza politikak ez du tarterik izan, ez dute erronken artean kokatu. Claro, nola kokatu behar dugu. Badago ja nahikoa adostua eta mugatua eta definitua noraino dagoen prest PSN. Orduan tontakeri balditzateke ez dakit, bestelakorik agertu nahi izatea, ez? Nik uste dut horretan nahiko garbi hitz egin izan dugula beti, bigira orain ikusi dugu Iruñerako sinatu duten horretan. Ari naiz PSN eta EH Bilduren arteko akordio horretaz. Guk sinatu dugunaren oso parekoa da, eta gure kasuan, kritika unitz jaso izan ditugu EH Bilduren gandik. Diot EH Bilduko kargoen gandik ere bai, askotan, tertuliatan, elkarrizketatan, eta esan izan da ze ahula zen eskaria eta ze tibioak denak, ze epel jokatzen ari ginen eta zergatik onartzen genituen horrelakoak. Orain sinatu dute txintik ere esan gabe, eta orain ez omen da epeltasuna nabaritu. Epel erdiotz. Izan ere, jakin bat dakigu, non dagoen PSN, eta horretara besterik ez dela animatuko. Eta hortxe, alternatiba okerragoa dela argi daukagu.